bidaiari historikoak. Zein aurreko podcastaren erantzuna? Napoleon! All right. Eta beti bezala, ongi etorri, historiaren ahotsetara. Let's go. Gaur, Bohemian aurkitzen gara, 15. mendearen hasieran. Musika honek adierazten digun moduan, superstizio baten garaia. Europako bihotzean, Eliza Katolikoa nagusi da, baina haren agintearen arrakalak nabariak dira jada. Erlijioa superstizio bilakatu da. Pragan, Jan Hus izeneko predikari zein teologo batek honen aurka altxatuko da. Elizaren ustelkeria, barkamenen salmenta eta fedearen izenean egindako gehiegikerien kontra. Eskumikatua izango da. Gero, zutara eramana. Baina zu horrek ez zuen izilarazi, baizik, eta piztu. Mugimendu bat sortu zuen. Utzita. Gaurkoan, ongietorriak izan, hereziaren ahotsetara. Gaur, gure podcastan, Taurreko Jakob, Uzita borrokalari bat. Bere garaiko borroka, esperantza eta sinesmena bekatzeko prest. Eskerrik asko zuen garaiko jendeak gure ahotsa entzunarazteagatik. Gurea ez zen heresia, egia zen. Husek sua piztu zuen eta gu Eliza erre. Jakob, konta ezaguzu, nor zen Jan Hus? Guretzat egia bera zen, anai bat, profeta bat, Elizaren boteraren aurrean Kristoren mezua berriro piztu zuen. Txekieraz predikatzen zuen, ulergarria zen guretzat, jendearentzat, Biblian oinarritutako Eliza, ez boterean. Mila 1915. Konstantzako kontziliora deitu zuten. Segurtasun agiri batekin joan zen. Baina, engainatu zuten. Kartzelatua, epaitua eta zutan erretzea agindu zuten. 100 lagunek negar egin zuten, baina negar horiek oihu bihurtuko ziren. Eta orduan, sortu zen mugimendua, ezta? Bai, ez genuen barkatu, gure fedea ez zen errendituko. Tabor hirian gotortu ginen, jainkoaren hitza eta gure eskubideak defendatzeko. Esku batean Biblia eta bestean ezpata. Jainkoaren mahaia guztiontzat zela aldarrikatu genuen. Ogia eta ardoa herriarentzat. Uziten gerrak 1419tik 1414 iraun zuten. Bohemiako muinoetan eta lautadetan zehar zabaldu ziren. Gurutzatuen armadak, aita santuaren aginduz hainbat aldiz saiatu ziren uzitak mendean hartzen, baina alferrik, taborrek eta uzitek taktika berriak asmatu zituzten. Gurdi gotortuetan oinarritutako defentsa. Soldadu arrunten ausardia, emakumeak eta nekazariak armak hartzen.
Ez ginen soldadu profesionalak, baina fedunak ginen. Geure bizia eman genuen ezarritako eliza baten aurka, jainkoaren gandik urruntzen zena. Kristautasun berri bat nahi genuen, apalagoa, zuzenagoa. Eta, Jakob, nola zen eguneroko bizitza gotorlekuetan? Zer bizi zailtasunekin egiten zenuten aurre? Tabor, gure gotorlekua, jainkoaren erresumaren irudia zen guretzat, baina eguneroko bizitza ez zen erreza. Etsaien setioek sarritan janari eta baliabide eskasia ekartzen zuten. Hala ere, guztiok elkarri laguntzen genion. Nekazariek uste eskasa partekatzen zuten, emakumeek etxean zeudenak elikagaiak prestatzen zituzten eta zurituak sendatzen zituzten. Gazteek zaindari lanak egiten zituzten eta soldaduek, noski, beti prest egon behar ziren eraso berri batentzat. Beraz, taktika horiek ez ziren soilik garaiaren ikuspegitik berritzaileak, baizik eta inspirazio iturri bihurtu ziren Europako beste herrientzat ere. Usitarrek erakutsi zuten boterea zela ezin hautsizkoa, eta fede kolektiboak egiturak kolokan jar zitzakeela. Baina borroka luzea izan zen, ez? Eta gogorra. Bueno, ez genuen dena irabazi, baina asko lortu genuen. Basileako kontzilioak gure ideietako batzuk aitortu zituen. Ez zen garaipen erabatekoa, baina bai mugarri bat. Europak entzun gintuen, beldurrez baina entzun zuten. Zure iritziz, ideal hauen alde borrokaturiko soldadu bezala, zer ondorio uste duzu utzi izan zuela Usiten gerra historian? Gure borrokak erakutsi zuen eliza ez dela ezin ukituzkoa. Herriak jainkoaren hitza zuzenean bizitzeko eta horretzeko eskubidea zuela aldarrikatu genuen. Gure garaian, jende xeak lehen aldiz partatu zuen borrokan modu aktibo batean, bai fisikoki, bai espiritualki. Gure ideiak berdintasunaren aldeko aldarrikapenak izan ziren. Hauei Martin Luterok jarraipena emango zielarik. Justismoa ez zen soilik borroka bat izan, mugarri bat izan zen kristautasunaren bilakaeran. Orduan, Jakob, zein izan zen zure ustez mugimendu usitarrek lortutako aldaketarik handiena Bohemian? Ez da zalantzarik, aldaketarik handiena herritarren kontzientzia izan zen. Jusen aurretik, jende asko sinisten zuen elizaren boterean eta dogmetan, zalantzarik gabe. Baina gure borrokak erakutsi zuen fedearen benetako indarra komunitatean zegoela, ez gotorlekuetan edo apaizetan. Bohemia ezen inoiz berdina izan. Komunioaren bi espeziak herriarentzat irekitzeak simbolo handia izan zuen. Jainkoaren grazia ez zela gutxi batzuena, guztientzat zela aldarrikatu genuen. Eta horrek ez du soilik erlijioan eraginik izan. Gizarte osoak berdintasunaren printzipioa ulertzen eta aldarrikatzen hasi zen. Beraz, izaten ari didazunaren arabera, jainkoaren hitza defendatzeaz gain, mugimenduak gizarte justiziari dagokionez ere zerbait lortu zuela uste duzu? Ezinezkoa da justitak ulertzea soilik erlijioaren ikuspegitik. Gure borrokak batez ere gizarte zuzenago eta berdintsuago bat eraikitzea zuen helburu. Taborren, aberastasunaren metaketari aurre egin genion. Ezen nobleziaren edo elizaren privilegioi eusteko garaia. Jainkoaren grazia guztientzat zen, baita baliabideak ere. Komunitate bat sortu genuen non denek lan egin behar zuten eta denek zerbait jasotzen zuten. Justizia soziala ez zen soilik hitza, egunero bizitzen saiatu ginen. Nekazari, artisau, emakume eta gazteen ahotsak gure mugimenduan entzun ziren lehen aldiz. Ikusi izan dugun moduan, usitar mugimendua ez zen herezia soil izan. Elizaren aurka arrakastaz matxinatu zen, lehenetariko talde antolatua izan zelari. Eta hasi bat landatu zuen.
Erreforma Martin Luterok mende bat geroago gauzatuko zuen, uziten eskakizunak behar bat zirela frogatuz. Very superstitious, nothing more to say. Very superstitious. Baina, a ber, gauza bat, gaztetxo. Zuen garaian? Osea, zuen garaian? Esan diatenen arabera? Agian gezurra da, baina aita santua idela esan didate. Orduan, ni uste dut, momentu aproposa izan daitekela, Eliza Katolikoaren barnean aldaketa sakonak mugiarazteko. Gora juz eta gora Txekia. Beno, ez dakigu zer gertatuko den orain, paparik gabe, herezia berri bat? Nola nahi, ezagutu dugu gaurkoan Fedez eta Odolez idatzitako orrialde bat. Juz eta urzitak ez ziren ahazteko modukoak. Hau izan da hereziaren ahotsa. Eta hurrengo podcastan, nola lortu zuen katu bat, faraoi izatea? Agur benur eta bidaiari historikoak ez ahaztu, historiak txungabeko ahots ugari dauzka. Gurea zen heresia. Baina, zuen garaian? Osea, zuen garaian? Barnean aldaketa sakonak mugiarazteko. Gora juz eta gora Txekia. All right.